Bueno, eskerrik asko denoi hona etortzeagatik eta sari ederrau emateagatik. Benetan unkituta nago, nire udalerriaren laguntza jasota, lagunak hemen ikusita, dantza ederrau jasota, aurresku bat jasotzea beti dago ore handi bat, euskaldunontzako, eta balegin berezi egin duzuen antzako hemen egoteko eta apur bat nire lan hau eskertzeko. Iruditzen zait azpimarratzekoa dela, hemen gaudela, udalerriko alderdi eta iritzi ezberdinetako jendea eta iruditzen zait euskal kulturaren eta bertsolaritzaren helburua etorkizunean hori dela, hain zuzen ere euskaldun guztiok edo euskal hiritar guztiok elkartuko gaituen leku bat izatea, plaza bat izatea edo erreferentzi leku bat izatea. Pozgarria da saria jaso, ta gaurko ospakizuna, baina bidean dugu batez be, atzetik egin duguna. Urteetako lana da beti, garaipenen erruduna, zuek aurrean ikusi hemen denak hartzen du zentzuna. Bide hontatik etorriko da noizbait getxo euskalduna. Larai, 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 noizbait getxo euskalduna.